gizona izaten ikusi behar duzu. Tarzanek bezala. Jendeari lagundu erabaki egokiak hartzen aurrera egiteko. Nora joateko? Aurrera esan dut. Agian zerbait egin behar zenuke semearekin. Zera bihurtuko dut, Tarzan! Indartsua zarenean emakumeak barra-barra. Horregatik joan zen amati pobreko handiarekin. Hura etzen sendo alodia zen! Txatxiki gehiagin jaten zuelako eta musaka! Aizu, Iban, gutunik jaso alduzu azken aldian. Badakizu nire mutilaguna izan nahi duzun? Aholkulari trebea lanean ikusiko duzu eta! Hemendik jaitxe egin nahi dut, mesedez! Ez, bera behitzatu! Tarzan eskasa! Doaneko mirari bat merezi duzu. Izan nahi nuke, denetan lonena!